eta berak askotan gondeta ben, kanfran nagon zala, bidean biherrien. Bai, hori gondetan zaben. Ni ganera, ni zaparrota, hori nik pasarte kontu zenetik, hause niko bera kontotakue, eta zan preso zauela, kanfran aldien, ez dakigu mantenimentue tunelena, trenen tunelena, ero zertan zabilenan epokan, baina kristonotza zauela, eta han zementeizun loitea biela, kristonotzakin gosiakin kandelak hotzen hotzaz moku eta dibera, eta bidetik goten zinien bierrostien edo iluntzien loiteko, gozien goziaz ikuste zabizela, azkenien arrize ikusitea, ostra, patata baok, eta dana gaineketan patati harrapetan, buerdi burrukan gozien goziaz, ez? Epoka gogorrak, ez? Gogorrak aurre ez dakik usen azerdien bez. Bai, hori kontu da, gero nik isierri iseko jentzun dez, zure arrebiei, jatea bizela hauikuskurrak eta sardina sarrak, hori askotan esatea. Eta gero nik nire aike jentzun de, behin itxuri eskaboian, da nik uste dut ez dela itek beste bataz, beste persona bataz eskapoa dela. Bik eskapoa bien, da, karo, nola ezin ibili ziren horre egun batzuetan, eta azkenien, entzoa bien honen ahala, bere buruen traetie, ze beste aukera asko txarro ziren. Karo, kokatuen dira, guk usteu hau pasau zala 37, 38 bitarteko neguen, edo balitxeke 38 eta 39ko bitarteko neguen, baina, honek pelikuletan honek gauza gerraz konpontze die, baina eskapo eskero salvazioa linealietan za, baina, kanfran, Pirineok izatzen da esan orok badakien zelako hotzaiten da ben, handakixu erropak ziren aproposena bizengo, da janari baik neguen, eskapoa bien, baina azkenien hauen buru entregoa bien.